Bide ertzean taldeak Altsasun trena hartu eta iraganera egin du bidaia. Non dira, bere azken diskoak 1926ko gerra du oinarri. Beste gure birraitona atxilotua izan zen, da gero hemen Urbasa inguruan hor erail zuten, da gero menditi bera bota zuten beha bezala beste asko ez. Duela 2 urte hasi ziren Ubeda anaiak gerrako kontuekin bueltaka, telebistan berri bat entzun ostean. Senideei galdezka hastea eta abestiak sortzea bat izan ziren. Kantu egileak ere bagara, orduan kantuak egiten ala, pixkat isladatzen hasi ginean historio hauek, ez? Eta ja 4-5 kantu genituenean ikusi genuen bazegoela disko baterako materiala, ez? Non dira, euren 6. diskoa sortu dute historiatik tiraka. 13 abesti eta 11 historio gerrako biktimak non diren galdetzeko. Madrilgo Trate Rojasen kasua, edo Kataluniako Les Dones del 36 emakumeen talde horren inguruko historioa. Gero, oraindik bizirik den gudari baten hitzak ere bildu ditugu beste kantu batean. Gerreko zauriak ez dira. Zeratu gea hori, testuari garrantzia ematen, eta gure aldetik indeguna izan da hori ez. Respetatu asko testua eta ez eman alako parafernalia musikalik ez. Banda sonola antzeko izango lirateke ez. Udazkenean aurkeztu zuen Bide ertzeanek azken proposamena. Ordutik zuzeneko dozenaka emanaldi egin dituzte bai Euskal Herrian, bai Madrilen eta Bartzelonan. Azkenean gure kezka hori ere gure entzulegoarengan ere piztu dugulako eta besterik ez bada jendearen artean, gerdan ze arraio gertatu zen. Galdera hori pizten bada, gu konforme gaude horrekin. Ez da erresa gu bezalako talde batentzat horrelako apustu bat egitea, ez? Baina gu azkenean benetan barruan sentitzen dugun hori egin nahi genuen, ez? Taldearen 9 urteko ibilbidearen azken geltokia da Non dira, eta taldearen izenaren izaera gorpuztu du disko berriak. Bide ertzeanek, 26ko gerran, Bide ertzean gelditu zirenak berreskuratu ditu. Gure premisa musikalak mantentzen dira disko honetan. Tematikoki bereizten da diskoaz. Beti dago evoluzioa musikalki, baina berena bideztenena da, hasieratik ere bidertzean dala. Sonidaldetik naiz da evoluzio bat egon, gu gea. Eta bidezten hortaz, sonido bidauka bideztean sonidoa. Gure diskografia beraztera torrela disko edo hori nahiko genuke izatea. Asteburu honetan taula gainean entzungo dira berriro. Martxoaren 31an, Azkoitian egingo du zuzeneko emanaldia, Bide ertzeanek. Mila esker!